Da hemen, estudiora gerturatu zaigu Donostiara, lan hau aurkeztera. Arratsaldeon, Iker. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta mila esker, gurera gerturatzeagatik. Esaten genuen, lan berezia, lasaia, nahiko ikuspegi, ez dakit, minimalista batetik jo duzulako, lan hau egitera. Experimentaziotik ere bai, behar bada, Iker. Ez dakit, nondik, ez da oso ohikoa, gure inguru hauetan alako musika ambientala eta egitea zuri, nondi datorkizu musikarekiko zaletasun hau? Bueno, ambientarekiko zaletasuna igual duela urte batzuk, hasi zen, baina musika nire bizitzan txikitatik egon da presente. Familiati batez ere punka asko entzun dugu etxean, eta nik ere izan dut ibilbidetxo bat, musika edo taldetan jotzen. Baina, ambientarena, ez da, pixkanaka sartzen den gauza bada. Azkenean juten zera instrumentua probatzen, soinu ezberdinak aurkitzen, esploratzen, eta batean iristen zera ambientera edo musika lasaiera edo ere bai esperimentalera, eta erabaki nuen diska bat egitea, besterik gabe. Ze bidaia interesgarria, ze punketik ambientera badago, hor arrakala bat, pixka konta iguzu, niri bintzatekin interesgarria eritu zaitu hori, aipatu diguzu, etxetik bertatik musika asko jaso duzula, punk musika eta aipatu dizkiguzu, baina pixka nola izan da, zure musikako ibilbide hori, eta nola joan zaren formatuz baita ere bide horretan, ez? Bai, ni goratzen naiz, ikastolan nebilela, musika eskolara apuntatu nintzen, edo, gurasoek esan ziaten, nahi nun apuntatu, inolako presiori gabe, eta esan nuen, bateria jona ez? Eta, hori, txikitatikan perkusioa ikasten egon naiz. Eta, karo, perkusio klaseak ziren, festa bat, egunero zen instrumentu bat, ez? Beraz, multidisciplinaritate hori handikan sortzen da, ez? Perkusioko klasetatikan. Gero esan bezala, etxean, musika asko entzuten dugu, oraindik, ez? Eta gurasoekin punka asko, new wave, popa, 80 hamarkadako musika, ere bai gaur egungoa. Handikan pixka bat sartzen zaizu, musikaren gauza hori, ez? Berezitasun hori. Bai. Eta orduan, perkusioetikan, perkusioa ikasi ostean edo bitartean ebai, gitarrakin hasi nintzen ere gabuz etxean, akorde batzu jotzen, edo punkeko 3 akorde horiek, mila beste egin ditzakezuna, Eta han hasi nintzen, lehenengo taldean jotzen, Tempera izenekoa, beste ikaskide lagun batzu egin, 2016 urtean edo inguruan. Eta taldetan ibili naiz kasi orain arte, duela pare bat urte arte, jotak ibili naiz taldetan jotzen, gaztetxeetan eta beste lekuetan, ez? Bai, hori izango litzateke bizkat ibilbidea, ez? Seguro gauzak guzti ditutela, baina, horrelako ikuspegi global bat eginez hori da, bi hitzetan. Iker, gero, ibilbide hortan, aipatu dugu, egoten dela momentu bat, batean ambient estiloak edo erakartzen zaituena, ez dakit zergatik edo zergatik lotura hori, zergatik ingantzatzen zaren pixkat musika mota hontara, zerk erakartzen zaitu musika mota hontatik? Batik bat lasaitasunak, ez da? Azkenean ambient musika entzuten hasi nintzen momentu batean non lasaitasuna behar nuen erabat, ez? Taldetan kaina asko sartzen genion, eta azkenean, iristen da momentua bizka gorputza eta burua lasaitasuna behar duela, ez? Esaten dizu, stop. Bai, esaten dizu stop, eta musikarekin paralelismo hori, ez? Gertatu zitzaidan. Momentu bat daukat gogoan, non interneten musika entzuten ebilen, eta topatu nun errekopilazio bat, post-punk errekopilazio bat, Suizako zigilu batena. Eta, post-punk talde bizka bereziak, ez? Espainiako post-punk talde bereziak zeuden bertan. Eta horren arira, atera zuten beste errekopilazio bat, ez post-punkarena, baizik eta ambient musikarena Espainian, 80ko hamarkadan, ez? Gertatu zen belaunaldiarena.
Eta orduan errekopilazio horretatik, ez? Espainiako ambient errekopilazio horretatikan benetan sartu zitzaidan ambientaren ezagit, gogo hori edo ambientaren gustu hori, ez? Han benetan hori izan zen momentuan, non esan, jo, hau bai dela gauza berezia, ez? Azkenean eskapatzen duzu azkartasunetikan, papatekotasunetikan eta beste mentalitate bat daukazu, ez? Musika hori entzuteko, beraz, bai. Eta zein izan, bueno, aipatu duzu ez errekopilazio, esango dut, errekopilazio hori, pentsatzen dut ez bati, sartzen zaionean alako hori, gogo hori, hasten da hor, ikerketetan eta bar, zein dira ez dakit zure, referentziazko autoreak, Bai, referentziak autoreak batez ere, bueno, ni asko gustatzen zait musika, bueno, Steve Reich konpositorea, estatuatuarra, asko gustatzen zait. Hori igual ambientetikan ez dago hain hurbil, baina bai, badu zerikusi handia. Terry Riley ere bai, eta gertuko bat esatearren esan behar dut Alberto Lizarralde. Hori ere izan zen horrelako deskubrimendu bat, ez? Alberto Lizarralde, bueno, gauza asko egin ditu, ez, bere bizitzan zehar, baina, bueno, 80ko hamarkadan egin zituen ambient grabaketa batzuk, ez, Zaldibiako etxe batean, edo, eta Hegoa diska zigiluak, ez, nire diskatera dudan zigiluak, erreskatatu egin zituen grabaketa horiek, ez, eta duela pare bat urte, 2023an argitaratu zituen diska batean, ez, eta erabat txundituta galditu nintzen. Zen horrelako ambient musika, 80 hamarkadakoa gainera, ez? Euskal Herrian. Hori galetu behar nizun, hain zuzen ere, referenterik baute zenuen hemen gertukoa, Euskal Herrian ambient musika, begira, nik esate batera, ez nuen Alberto Lizarraldaren lana ezagutzen. Ez dira asko izango, ez? Ez. Azkenean oso genero, nitxoko gauza bada, ez? Azkenean 80 hamarkadan bai egon zen olako olatu bat, ez? Espainia mailan ambientarena, aipatu daitezke Suso Saiz, Bartzelonan ere sekulako, bueno, mugimendu underground bat egon zen, ez? Kaseten bidezko elkartrukeak egiten zituzten, beraz, eszena bat zegoen, ez? Donostian ere bai bat zegoen tipo bat, ez? Linea taktika izeneko proiektukoa, hori bai oso undergrounda, eta ezagit, akaso entzun daiteken interneten, baina, bueno, egia da oso gutxi egon dela, ez? Ni ezagutzekotan, hori, Alberto Lizarralderena, eta, bueno, igual musika industriala bai, baina ambient horrela, esango nuke, kasi hori dela, ez? Horregatik izan zen horrelako deskubrimendua, ze pentsatzen nun, bakarrik hori Erresuma Batuan, Estatu Batuetan, edo horrelako mundu anglosajoian gertatzen zirela, ez? Horrelako musikak. Tira, Iker, akaso bertze referentziazko lan bat izan daiteke zurea, eta iruditzen bazaizu joanen gara, pixkat hori mamitzera, argi zantzuak, ezakit, asgaitezen izenburutik. Zerra dirazi nahi izan duzu, argi zantzuak izenburuarekin, Iker? Bai, azkenean izenburuarekin lortu nahi nuna zen musikaren errepresentazio bat, ez? Eta gero ere bai pertsonalki ni bizitzen nagon momentua, ez? Nuen momentua albuma konposatzerakoan. Badaude bizitzan, ez, gertatzen dena, batzutan argi pasartea daude eta bestea itzalak daude ere bai, ez? Beraz, bueno, izenburuak horri egiten dio pixka bat referentzia. Gero musikara ere bai, bada horrelako alaia da, baina momentu batzuetan ez, ezagit, identifikatzen nuen horrelako argiarekin, ez? Baina batzutan itzalak, ez? Ez da erabateko argi hori. Ez da erabateko ambient musikan edo new age musikan gertatzen argitasun pleno hori, ez? Eta beste gauza bat, pixkat ilunagoa, ez? Edo pixkat kontraste horrekin jolastea. Jolas horretan, ez da? Dabilena. Eta sormen prozesuari dagokionez, Iker, nolakoa izan da? Ez dakit, kantuak sortzerakoan, nondik abiatzen zara? Bai, galdera ona, beti inoiz ezagizu, beti aldatzen ibiltzen gera, ez? Prozesuak eta kasu honetan, bueno, gogoratzen dut sintetizadore batzuk nitula etxean, ez? Eta esan, bueno, hasiko naiz improvisatzen, eta orduak eman dituen
hiru sintetizadorekin soinuak egiten, zaratak, eta handikan gero selekzio bat egin nuen, ez dakit zenbat ordu nituen, eta selekzio bat egin nuen, eta gero selekzio horretatikan eraikitzen hasi nintzen diska, ez? Beraz, ez zen prozesu erabat lineala izan. Osea, izan zen pixka blokeka zijoan prozesu bat. Baina eta bai, zu nola bizi duzu prozesu hori? Ze batzuk, ez dakit, sormen prozesu horiek batzuntzat gozagarri dira, beste batzuntzat momentu zailak ere bai, edo batzutan sufrimentuaz ere hitz egiten da, ez dakitzuk nola bizi duzu? Bai, nire ustez prozesua bera esan dezaket orokorrean ondo, ze bestela ez nun egingo. Osea, sufrimendu bazen argi dut ez nula egingo, ez? Osea, nik asko apreziatzen dut ludikotasun hori, ez? Bai prozesuan eta bai produktu edo, lan finalean, ez? Beraz, bai, nik prozesua, argi zantzuak, ez? Bazeuden egunak oso ondo ateratzen ziela gauza, beste egunak azkenean, motelago, baina, saiatzen naiz horrelako sufrimendu edo sufrimenduak saiesten. Osea, bai, musika egiterako orduan edo zein unetan. Beraz, bai, prozesua, orain atzera begirada bat eginez, bai, prozesua gustora egin nuen, ez, diska. Iker, zure kantuen izenburuak edo erreparatuta naturari egindako referentzia unitz edo ikusten ditugu, eta ez dakit hori baden pixkat sormen prozesuaren isla, hau da, ea natura baden zuretzat inspirazio iturri bat, sortzerako orduan, ala zergatik kantuen izenburuetan, ez, hainbertze referentzia naturari? Bai, natura azkenean, bai, paper handia dauka, ez, nire bizitzan, guztion bizitzan, ez, naiz eta igual hirietan bizi eta aldenduta egon, baina pixka da naturarekiko ere bai deialdi bat, ez. Izenburuak aukeratu nituen abestiak egin eta gero, ez. Osea, azkenean bai prozesua da lehenengo musika eta gero musika entzutean zer gogorarazteit, ez. Gero dator kontzeptua. Hori da, bai. Zer erakartzei burura, ez. Eta bai, naturari erreferentzia daude, baita, beste nire egunerokotasuneko gauzei, pelikulei, ez, Solarisen kasuan, ez, ikusi nun Tarkovskiren pelikula, musika egiten egon bitartean, eta zaiden kajatuzun. Beraz horrelako asko, inolako kontzientzia argi bat gabe, ez? Osea, pixkat inkontzienteki bai bururatzen zitzaizkidan gauzak jarri ditut izenburuetan, ez? Beraz, bai, natura papera handia dauka, bai, izenburuetan. Aipatu duzu lehen, Egoa disketxea, Londreseko etxea da, ez dakit nola egin duzun hauengana iristeko bidea? Bai, Egoa diska, bai, Londreseko diska etxea da, Euskal Herriko musika zentratuta dago, ez hori argitaratzen du, eta disketxea eramaten duna Mikel Irungoa da, baina Londresen dabil ja urteak, ez? Eta bere bitartez, Mikelen bitartez, gogoratzen dut kontzertu batzuk antolatu zitula 2023 urte bukaeran, bata Bilbon eta bestea Ziburun, eta Ziburuko kontzertura jo nintzen, non bertan Alberto Lizarralde jozun, Garazi Navaseke bai, eta Bidai proiektuak, eta han ezagutu nun Mikel, diskatxeko, eramaten duna, ez? Eta zagi, izketan hasi ginen, baina ni goratzen dut, ez niola esan musika egiten nola, ni bakarrik jo nintzen fan moduan, ez? Osea, ni diskatxea asko gustoko dut, ez? Eta horren arira gero kontaktuan jarraitu genuen, ez? Sare sozialetan, eta handikan gero. Bandcampen gauza batzuk igotan dituen, ez? Soinu lan batzuk, nire egindako soinu lan batzuk, eta Mikele hori ikusita, eta bizkat aktibo negola ikusita, proposatu zidan, ez? Horlako diska bat egiteko, eta super gustora. Alde horretatik gainera pentsatzen dut, badela, ez dakit,
oso musika berezitua da, ez da publiko orokorrak behar bada kontsumitzen duena, baina bai oso zirkuito partikularrak dituenak ere, ez? Eta maila horretan, hizkuntza bati lotuta ez egoteak, ez? Erabat instrumentala izateak, muga asko hausten ditu. Zigilu, nazioarteko zigilu baten izenean gainera, pentsatzen du zirkuitu horietan sartzeko aukera ere, erraztuko duela, ez? Bai, azkenean diska argitaratuta eta gertatzen den prozesu hori niretzako oso berria izan da, ez? Beste proiektuetan, talde igual itxiago edo normalagoetan argitaratu dutenean musika erabat ezberdina izan da erantzuna, ez? Kasu honetan, diska honeren kasuan, mundu osoko jendeak entzun du. Baina, mundu osoko jendea, igual estatu batuetan 10 pertsonek, Japonen beste 10, Alemanian 2, esan nahi, oso segmentatuta dago, ez? Friki batzuk dira entzuten dutenak. Baina friki batzuk hemen, friki batzuk bestaldean, azkenean osatzen da friki talde eder bat. Hori da, frikia zentzu honean, Bai, hori da. Eta azkenean, esan bezala, Londreseko zigilua izan da erean kontaktuak daude, ez? Eta azkenean jendeak, zigilua ezagutzen duen jendeak badaki zer ateratzen duen zigiluak, ez? Musika, bizka, berezia esan badaiteke, ez? Edo experimentala, edo, bai. Iker, kontatu diguzu pixkat sormen prozesuaz litu zaizun oroitzapen ona edo, eta ezakit nolakoa izan den grabaketa prozesua, non eta nolakoa izan den? Bai, grabaketa prozesua eta konposatketa prozesua aldi berean gertatu dira. Pixkat diluitu egiten dira estudioaren kontzeptua, konposatzearena, zuzenan jotzekoarena. Azkenean nahastu egiten dira, ez? Nik diska hau nire etxeko gelan konposatu dut. Sintetizadore batzuekin, gutxi batzuekin. Oso rekurso, esan daiteke gutxirekin, ez? Eta bai, nire etxeko gelan hilabete batzuk, pare bat eman nituen. Eta bai, oroitzapen ona, batez ere goratzen du lehenengo oroitzapena, ez? Mikelek proposatu zianean diska egiteko, ez? Igual prozesuaren oso hasierako puntua da, baina oso oroitzapen ona daukat. Lagunekin, familiakin asko poztu ginen, ez? Eta prozesuan zehar bai, horrelako momentu politak izan dira, ez? Azkenean enkajatzen dezunean abesti bat edo sintetizadore bat, bingoz aurkitzen dezunean soinu hori, ez? Nahi dezuna, horrelako momentu eta detaila oso divertigarriak eta oso ondo pasatzen da. Bai, eta gainera ez, sormen prozesu hori guztiai, ematen dio zentzu bat diskoak, ez? Azkenean hor gauzatuta ikusten duzunean eta hor, dagoeneko existitzen da, ez dakit, eta beste gorputz bat hartzen dute, kantuek eurek ere, ez? Ez dakit, beste dimentsio bat ematen dio diskoak, ez? Bai. Azkenean, konposatzean abestiak egite dituzu banan, ez da? Baina nire kasuan behintzat saltatzen doa. Alde batetik bestera, eta azkenean iristen da momentuan, non esatezu, pixka bukatu behar da, edo azkeneko ikutuak eman behar zaizkio, eta handik hori bukatuta diska osoa entzutean, gero konturatzen zera, kontestu bat dago hemen. Hemen ari bat dago dena lotzen duna. Naiz eta inkostientea izan, gero diska bukatu eta hilabete batzutara entzun da, esan, ondo gelditu da. Zentzua dago, ez? Beraz, bai. Eta Iker, esperientzia bat izanen da, zure diska aditzea entzutea, eta bertze esperientzia bat, zure zuzeneko bat ikustea edo bizitzea. Ezakit nola deskribatuko zenituzken zure emanaldiak, edo ze esperientzia mota eskaintzen diozun entzule ikusleari? Bai, galdera ona, zuzenekoena beti aldatzen doan gauza bat da. Azkenean, pasaden urrian diskateran unean, esan nion nire buruari. Prestatuko dut set zurrun bat, ez, edo set bat non abesti hau nahi dut jarri, gero beste gauza hau, eta ere xilofono batekin hasi nintzen zuzenekoak egiten ere bai,
diska konposatuta gero, azkenean sintetizadoreekin bakarrik zuzenekoak egitea, kontuatu nintzen pixka bat, gelditzen nintzela, gogoekin zuzeneko mugimendu hori falta motatzen nula, ez? Beraz, xilofono bat jarri nuen, ez? Abestien gainetik. Eta horrela ibili nintzen, 10 bat zuzeneko egiten, ez? Xilofonoakin eta sintetizadorekin diskako abestia joz. Baina iritsi zen momentuan, non esan non, bueno, ja bizkat negatzen nahi naiz gauza berdina egitea zuzenekoan, eta behar du bizkat poz hori berreskuratzea, ez? Hain garrantzitsua dena. Eta orduan, improvisaketak ere hasi nintzen egiten, azkeneko kontzertuak, bai, Azkoitiko Matadeixen, Irunenko Lakasita gaztetxean eta abar, improvisatuta egin ditut. Osa, sintetizadorea jarri, xilofonoa batzutan, bestetan ez, eta ea ze pasatzen den, ez? Pixkat hori, ambienteko ari horri jarraituz, azkenean, inevitablea da, soinu hori bilatzen dut, ez, zuzenekoetan. Baina improvisazioa dauka paper oso garrantzitsua zuzenekoetan. Osea, bai. Eta nola daukazu agenda, nola dator orain da partea? Orain daukat, maiatzak 23an Tolosako Bonborenean, Xagusarrekin joko dut, oso proiektu interesgarria den. Eta ekaina 7an seguraski Donostian joko dut, eta ekainako 27an aldiz Bilbon badaute Urban bat, arkitektura edo urbanismo festival barruan, horrelako emanaldi berezi bat, edo podcast grabaketa bat egingo dugu. Beraz, oraingoz horrela daukat. Bueno, oso gauzak hortaz. Bai. Bestelakoan, zure musikazuk, nola entzutea gomendatuko zenuke? Bai, diskan bertan jarri nuen, diska edizio fisikoan, gomendatzen nula bozgora gailuetan entzuteko. Zegatik, ze bozgora gailuetan entzutean diska zure inguruko soinuekin nahasten da, ez? Edo uztartu egiten da, ez? Izan daitezke txori batzuk gandatzen, edo igual moto bat pasatzen, edo kotxe bat grisekulako zarata. Edo lavadora denak eman da. Edo lavadora. Beraz, da ambientaren erroa, ez? Edo kontzeptua, ez? Diskako soinuak uztartzea eguneroko soinuekin. Beraz, horrela gomendatzen dut. Tira, ekin badakizu, Jarri bozgora hiloetan, argi zantzuak eta ea, nola? Ez dira bi entzunaldi berdin egongo. Ez. Iker mundu bate plazer bat izan da zu gurean izatea, nahi duzun arte. Mila esker. Mila esker.